Eta gurekin, orain gonbidatu berezi bat, Arrisketa ikastolako zuzendaria. Bai, kaixo, egunon. Egunon itzazo, ze moduz zabe? Ze moduz esnatu zara gaur? Urduri? Urduri baino dena prezegoenez, gaurko egunari erronkari heltzeko gogoz eta ilusioz. Zer sentitzen da, ez? Dimentsio honetako ekimen bat, Araba Euskaraz jai bat etxean jasotzeaz. Itzela da, gogore bada, zer esango dizuet, herria beteta dugu, euskaltzaleoz beteta dugu, giro aparta dugu, beroa igual gehiagitxokoa, baina hori ezin dugu guk dena kontrolatu, baina bestelakoan ikusten duzu, oso gustora gaude eta oso posi sentitzen gara. Badakigu horrelako, ez, egun handi baten atzean hilabetetako lana badagoela, zein izan da behar bada antolakuntzako erronkari handiena edo? Urte osoko lan bat dago hemen. Iaz Bastida ikastolatik jaso genuen lekukoa, lehenengo eta behin gainera erabaki behar izan zen, eta hori ikastolan batzar batean gurasoek erabakita Amurriora ekartzea edizio hori erabaki zuten, eta horrekin ekin genion. Lehenengo eta behin batzar orokor, egonkor bat sortu behar da, eta hortik aurrera saretzen joan behar da, gurpila, engranajea mugitzen joan behar da, jendea aurkitu bat egin, eta zorionez oso ondo joan da, elkartasun eta laguntasun handia jaso izan dugu, bai guraso, ikasle, komunitate osaren partez, baita ere herriko zein eskualdeko eragile eta kide guztien partez, ordan oso pizi gaude. Baina lan handia egin behar da, eta horronka handiena, hori ez, eguneroko horretan, mantentzea, ez? Lan guzti hori, azkenik gaurko eguna, borobila izan dadin. Erronka aipatu zu, erronka ez da erronka makala, ez? Gaurko eguna aurrera atera izana, eta erronkekin jarraitzeko itxaso prestatu dugu jolas txiki bat. Bai. Ziur gaude aurtengo edizioaren nondik norakoak ezagutuko dituzula, ez, goitik bera. Jakin nahi dugu aurreko eskualdean, ez hemen aiaraldean izan ditugun beste Araba Euskarazeko edizio batzuetatik, zenbat dakizun, ez? Behar bada hau izango da, esaten genuen ikasleen unerik gogokoena, zuzendariari azterketa sorpresa ez egitea, baina lasai erraza izango. Hala, espero. Test moduko galdetek bat prestatu dugu, itxaso, 5 galderekin, botako izut lehenengoa, aurtengoarekin, zenbat aldiz ospatu da Araba Euskaraz jaia Aiaraldean? 3 aukera emango dizkizut. Aiaralde osoan. 3 aukera dituzu. 8, 9 edo 11. Nik esango nuke, baina kalkulak ez dakit faiatuko didaten, 11 esango nuke. Dena den bai aipatu nahiko nukela, aurten dala, 40. urte hurrena lehenengo Araba Euskaraz hemen ospatu izan zena, eta guretzako ere urte oso borobila izan dala. Orduan, zuk izan duzu, 40 urte hemen Amurrion egin zela. Baina, behar bada Laudion lehenago ere egon zen beste bat, lehenbiziko edizio hori, noiz, ze urtetan izan zen? 1981an, 83an edo 86an? 81an, ez? 83an, Uolden urtean izan zen, egia da, arrazoia, lehen etorri zaigo gora. Uolde, ikaragarri horiek izan genituen urte hortan izan zen, eta ni egia esan, txiki-txikian nintzen, urte bete baina nuen, orduan Laudion, biziko nuen beste mugaten, seguro, baina... Zuka izan duzu, Uolden urtea izan zen, eta bizutako dirua, Laudio ikastolarentzat bakarrik ez eta herriko eragileen artean ere... Hori da, elkartasun osoz jokatu zen, zentzu horretan, hala da. Edizio igual gehiago kontrolatuko duzu, 2005an Amurrion ospatu zen Araba Euskaraz jaia, Ekiozu bideari lemapean, eta edizio hartan, Jose Luis Zumeta euskal artista omendu zen, bere ibilbide artistiko paroa omendu zen edizio hartan, baina nork egin zuen edizio hartako abestia. 3 aukera dituzu, Kenzazpi, Esne Beltza edo Zea Maiz. Kenzazpik esango nuke. Kenzazpik esango nuke. Gogoan daukat. Gainera, edizio hura ere, denak dira kutxunak, baina edizio hortako Zumetak egindako irudie hori hain zuzen ere, oso, momentu enten igual,
aitzindaria izan Bai. zen, baina benetan guretzako ere simbolo bihurtu da. Errotua geratu da Errotua ikastolan geratu irudi hori, da, bai. arezketan, eta benetan oso maite dugu, benetan, bai. Eta Ken Zazpiren kanta imaginatzen dut, bai. Joan dakazula, ez? Bai, garai hartan ja igual gaztetxoa harrapatu ninduen, orduan ja horregatik, bai. Oso ondo, azken aurreko galderari ekingo diogu. 2000 urtean Laudion ospatu zen Arau Euskaraz Jaia eta irudia animalia bat zen. 3 aukera dituzu honetan ere, zein zen tximeleta, beldarra ala txantzangorria? Beldarra, eta dudik gabe esango dizu, eta 2000 urte hori oso urte berezia izan zen. Nik orduan Laudio ikastolan batxilergo 2. maila bukatu nuen, nire azken urte izan zen ikastolako familia handi hortan, eta oso presente daukat, eta izango dut, hori ere beste nire 2. etxea izan dalako urte askotan zehar, orduan gogoan daukat, eta oso ondo ospatu nuen selektibitatea eta gero. Claro, noski, bai. Bai, urte polita, bai. Ondo, eta bukatzeko, galdera berezi bat, 2010-etik ona, 5 edizio egon dira Laudio eta Amurrio artean, Arau Euskaraz 5 edizio izan dira. Goazen egitera azterketa test askar bat, gogoan dituzun edizio guztietako leloak zeintzuk izan ziren. 2010-etik. Joango gara banan eta pistak ematen joango gara. Zango diazu. 2011an Laudion ospatu zen, edizio berezi izan zen, eta urte hartako abestia bertsio bat izan zen, Holtzal, Meldibil eta Seberrekin batera, hainbat artista eta musikari aritu ziren kantu hori bertsionatzen. Gogoratzen duzu zein izan zen edizio hartako leloa? Abestiaren izena ere... Bagare. Oso ondo. Ustetik bat? Lehena, listo. 2013an hemen Amurrion izan zen, eta, abestia hartan ahotsa asko entzun ahal izan genituen, ez? Zurine Hidalgo, Mikel Márquez, Imanol Ubeda, Naroa Gaintza, Unai Mendibil ere bai, Iñaki Miñaspre, eta, ikastolako ikasleak ere. 2013ko edizio hartako leloa edo abestia zein zen gogoratzen? Mian, kili. Oso ondo, zuzena da, bai. Mian, kili hori ere... Horrek ere... Zio arrastua ikastolan, eta errotuta dugu, bai, eta zoragarria da abesti hura ere. 2008koa igual gazi gozoena, ez? Pandemiak bete... Eta eskerrak ematen diogu ere, bai, edizio horrek nik uste dut, momentu oso unkigarriak ekarri zituela, nire oraintze unkitu egiten da, ez? Bai, beste modu batean. Edizio oso gogorra izan zen, eta eten behar izan gendun, momentu hartan nien nengoen zuzendari, baina, bertan lanean ibili zeneni eta orduko zuzendariari ere bai, eskerrak eman nahi nizkiote, ze oso urte, gogorra izan zen, baina hor daukagu eta eskerrak ematen dizkiogu baita, bai. Eta orduko leloa ere badelako aurrera jarraitzeko mezu bat. Hor aditz trinko baten bila gebiltzan eta garabagu izan zen, bai. Bueno, antzeko egoeran egon ziren Laudio ikastolako kideak, ez, hurrengo urtean 21ean ere pizkat oraindik pandemiako murriztapenak eta martxan zeuden, eta baina, lelorako haiek aitatu zuten Euskal Herrian euskaraz abestiaren aipu bat, ez, horre referentzia egin zioten, hori gogoan daukazu 2021-koa? 2021ko leloa, bai, pandemian orduan ere oraindik ere ez geunden guztiz, nola baita esateko, ez? Guztiz normalizazio bidean, musukoarekin joan behar izan gendun, eta bai, gogoan daukat zabal bideak zan, leiho batzu zabaltzen ziren, eta, hortan ere, ematen zen etorkizunera begira, nola baiteko ez, esperantza edo geneukala, bai. Primeran, egiten ari da azterketa. Eta ja bukatzeko, hau opari bat, kasi aurtengoa fresko izan. Aurtengo leloa fresko izango duzulakoan gaude. Bai, aurtengo leloa taupada berpiztu, zer esango du. Ba, ikusten ari zarete, herria taupaka dabil, eta bizirik dagoen herriak taupaka jarraitu behar du, eta bizirik dugun hizkuntza honek ere, taupaka jarrai dezan nahi dugu. Guko ohorezko matrikula eman behar diogu Itsasori, ez dakit ikasleek iritzi berdina izango dute, baina guko ohorezko matrikula eman behar dizugu Itsaso. Horek igual kritikoa. Honekin erronka txiki hau, ez, bai orain galdetu egin dizun, irekiera ekitaldian, ez, ikusi zaitugu, hemendik ere goizean zehar, ze plan duzu gaurko, nola ospatuko duzu gaurko egun handia?
Bai, goizean zehar ekitaldian izan gara, lehenengo hasierako ekitaldi hortan, modu formalago edo ofizialagoan egiten dena, baina orain ja jaia hasi da, hasita dago, eta orain tokatzen dena da gozatzea, denok gozatzea. Nire lekua bai egia dela, momentuz oraindik badala, koordinazio zentroan, eta dena ongi joan dadin, eta benetan denok giroa apartaz goza dezagun, bermatzea. Ari horritik tiraka, zuri lana dagokizu oraindik, baina ez dakit mezu zehatzik nahi diozun helarazi, Murriora bertaratu diren milaka eta milaka lagunei. Jarrai dezagun, giro aparta izaten, benetan honek merezi duelako, modu osasuntzu eta lasaian bizi dezagun jai hau, eta bestetik euskara erabil dezagun eta benetako arnasgune bihurtu dadin aurtengo Arau Euskaraz edizio hau hemen Amurrion. Bueno, mila esker itzazu, imaginatzen dugu gaurko agenda bete-beteta izango duzula, eta eskerrik asko tartetxo hau egitea... Zuei benetan, zuek ere kriston lana egin duzue, gure jarraipena egin duzue, ekimen guztietan eta benetan eskertzekoa dela benetan, bai. Eskerrik asko, eta orain disfrutatzera, goza. Bai, da berdin. Bai, mila esker. Eskerrik asko.